Bai. Atxaldeon, seiak oantxe puntuan eta urteko azkeneko plenoari emango jo hasiera, ezoiko deialdian egiten aigan pleno honi, bai. Ezoiko deialdian da, normalia baino hilabeteko azkeneko asteartetan egiten dugu, lehenago egin dugunez ez du denborik eman azkeneko plenoaren akta ere transkribizioa egiteko, azkeneko ere ezoikoa izan zelako. Hortaz, oraingoan ez daukagu aktarik onartzeko, hurrengo urtarrileko ohiko plenoan ekarriko genuke akta. Baina badauzkagu, aurreko plenotik ona eman ditugun dekretuen zerrenda, hauek denak zuen eskura daude, 2008-22 dekretu zenbakitik, 2009-45. Dekreturen baten inguruan, galderarik zalantzariko zerbait badaun, ez? Aurrea ingo dugu orduan. Bigarren puntua, HS03 eremuaren plan bereziari behin betiko onarpena ematea litzateke, eta Ainarak azalduko igu gaia. Bai, kaixo arratsaldeon. Dokumentu honen helburua da Elizatxo auzoko eremu baterako plan berezia behin betiko onartzea, HS03 ezagutzen dugun eremua, moduan ezagutzen dugun eremua. Eta plan honek zehazten dauena da, eremu honetan zer eta nola gure dan eraiki. Berez, udalatik kontrastatu da, Hernaniko hirigintza arauekin bat egiten dauela, eta horretarako berez, ingurumenari, urari, zaratari, trenbidari eta ondareari buruzko hainbat azterketa txosten egin dira. Eta denek aldeko balorazioa eman dabe. Plana jende aurrean ipini da, eta herritarrek alegazioak egiteko aukera daukin dabe, herritarrek edozeinek. 3 alegazio jaso ziren, eta horietako baten ondorioz, eremuaren muga pixka bat aldatu da. Eta honekin gero azken dokumentu bat eginda, lurzaiaren neurriak zehaztuz,
Eraikin baten ekipamendu pribatuaren kokapen aldatu da, lekuz aldatzen da. Ingurumenarekin, urarekin eta trenarekin lotutako baldintzak gehitu egin die. Eta adituk egindako azterketa guztizek txertatu dira, adibidez, induzketak eta horrelako adituen txostenak. Berez oinarrizko proiektua ez da aldatu eta indana guzti hau zehaztu eta txertatu. Orduen, ekartzen duguna da hemen behin betiko onarpena egitea. Eskerrik asko Ainara, ronda irikiko dugu, pentsatzet izango diala ronda erabiltzeko asmoa, txikitik handira hasiko ga, Elkarrekin Podemos Jaione. Bai, kaixo arratsaldeon eta ongi etorriak. Azken bolada honetan jende asko etortzen da plenora eta posten gaitu hori. Nuestro grupo ya en comisión votó en contra de esta nueva promoción. En Hernani, sobre todo en el casco urbano, necesitamos zonas verdes, tal y como nos indica el plan de clima que después trataremos. Hernani está 3 puntos por debajo de la media de Guipúzcoa en zonas verdes urbanos por habitante. Esta es una de las razones por las que no estamos de acuerdo con la promoción. Por otro lado, nuestra política de vivienda, como siempre lo hemos dicho, solo contempla vivienda pública y en alquiler. Si no pudiera ser el 100%, al menos que haya un elevado número de viviendas en ese régimen. Y como nos tiene acostumbradas este equipo de gobierno en HS03, pues tampoco contaremos con este tipo de viviendas. No olvidemos que esta promoción de viviendas exclusivas para economías solventes se lleva por delante uno de los últimos baserris del casco urbano, una casa de estilo racionalista y vestigios de la guerra carlista. Por cierto, una de las siguientes promociones de viviendas arrasará también con otro baserri urbano, que es Buscando. Por lo tanto, votaremos en contra. Euskal Sozialistak taldeak, bai, Ricardo. Vale, ja, atxaldeon guztioi. Bueno, esan dugun bezala beste momento batzutan, esan dugun bezala, estamos a favor del desarrollo de esa zona, así lo hemos votado muchas veces, pero como hemos ya acordado con el equipo de gobierno, esperemos que ese desarrollo se haga de una manera más integrada en el entorno, que sea mucho más verde, y para eso hemos acordado que llevaremos a cabo una especie de proceso participativo, no sé si he utilizado bien las palabras, bueno, a partir de febrero, y esperaremos a ese momento también, pero votaremos a favor como hemos hecho en otros momentos. EAJ udal taldea, Mikel. Bai, arratsaldeon. Guk berretsi egiten dugu udalak eta teknikariak egin dituzten pausoak orain arte arau subsidiarioaren arabera indarrean daudenak. Gure ustez garapen hau Hernanirentzat ona da. 52 familia hernaniarrek izango dute aukera etxe berri bat izateko. Edozein kasutan beti esan dugu inpaktua aldan gutxien izatea eremu honetan zaintzeko gune hain berezi hau ez. Eta neurri batean guk uste dugu lortu dela, adibidez Batzietako goiko aldeko eraikinari solairu bat gutxiago ematearekin. Arantzadik ere egin du bere txostena, arkeologi txostena, eta horreien baita aipatzen dira hainbat ondorio, konklusio edo neurri zuzentzaileak. Eta horiek bete beharko dira ere. Orduan gure alde da garapen hau eta gure botoa aldeko izango da. Lehenengo ronda bentzatisteko Bildu udal taldetik, Ainara. Gero, ingo duna ronda, ordezkari politikoen ronda, gero herritarrek hitza hartu nahi badezue, gero ingo dugu, ronda politikoa itxi eta gero zuen emango izuet hitza, bai? Bueno, Jaione, nik kontra bozkatzea zilik ikusten dut, baina zuhor jarrita zen lekutik eta beste ardura bat ikusun horretatik nik uste dut koherentzia bat eta ardura politiko bat behar dela bai, ez? Batez be, eremu honetako eztabaidak egon dieselako, lanketak egon dieselako, udal organoetan ez da lehenengo aldize hau datorrela, ez da gauza berri bat aspaldi lantzen gabizen gai bada. Eta izan ere, beste aukera eukindo zuenean, boskak aldeko eukindo zuenean, ez? Berez, hitzarmen bat egon da martxoan, alde boskatu dozue, eremu honen hasierako onarpena aske alde boskatu zenuten maiatzien. Orduan bai, nik uste ondo, zilegi kontra bozkatzea, baina kontra bozkatzen dozuenean
proposamenak egon behar dira, ez? Eta proposamen horrek errealistak, bideragarriak eta arduratsuak izan behar diezela. Errealistak eta bideragarriak eta arduratsuak, berriro esaten dut. Orduen, niri hemen pasetan datena da, ez dakitena zer zauzien idurikatzen, porque lanketak egiten diezenien, ez duzue zer aipatzen eta alde boskatzen duzue, baina gero publikoa deko zuenien orden kontra boskatzen duzuen, hori da zalantzan gelditzea datena niri. Ez dakit, bigarren ronda erabiliko dan, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, nosotros hemos votado en varias ocasiones el paso del ascensor porque vemos que eso sí que es una necesidad. Luego es la estructura, vamos a decir, de la edificación de lo que había antes a lo que hay ahora se ha modificado, entonces tenemos el derecho de cambiar de opinión y en más de una ocasión hemos explicado que nuestra política es vivienda en alquiler asequible y no de venta libre y para pues unas economías exclusivas. Ez zait beste udal taldeek, Euskal Sozialistak EAJ ez zaita atxilutik ainarak zerbait, izteko ronda politikoa. Bai, ipatzen duzu etxebizitza politika honen alde zauziela, eske justo etxebizitza politika honen alde indozue. Berez, gune tentsionatuaren dako ekintza planean garapen hau da, gainera oso zehaztapen handigaz dago, eta gainera lehentasuna zipineta dago erantzun bat emoteko etxebizitza larrialdiari. Jarduketa programaren hasierako onarpenari be alde bozkatu zotzezoen, eta jarduketa horretan lehentasunez ipintzen da lanketa hau. Orduan, uste dut diskurtsoa zaratago, benetan ez dagoela maigainean ez dozuela alternatiba bat ipintzen. Eta ez da izango gainera ez dugu zelako maigainean lan esparroak ipini eta lan egiteko aukerak emon, porque hori bai hitzen dugula eta egon gara horretan, eta egon garen guztin horretan, desde luego nik ez do jaso zuen aldetik proposamen bat besta esparro honetarako, eta esango nuke jesarri garen guztiezetan ez dela jaso Podemosetik proposamen bakar bat besta. Benetan esaten dute, eta saiatu nazin dut ariketa, eta benetan beste talde politikoekin ez beste, besteekin lanketan egon garen guztizetan. Egon algara doz edo ez, eta izen alda, normalin gainera ez gaza doz, baina beti da aberastan dagoena proiektu, bai igo gaioana, bai, aipatzen dozu eremu berdea, nik gingoaz aratago, honi buruz inoz bez ez dut entzun ezer. Eremu berde honi buruz, oin berde deitzen dutze zuen honi buruz, eta bai, por supuesto, babestuko da, eremu berde bat izango da, baina gainera eremu publiko bat sortuko da, beste oin pribatua den eremu hau. Horretaz aratago, nik inoz bez zuen aldetik ez dute zer jaso, eta bentan zatutzute aukerak egon dizela orduan. Eta etxebizitza gaiarekin jarraituz gainera, alokairu publikoa aipatzen duzue, oso ondo dakizu eta askotan landu dugu. Gu Jaurlaritzakin bagabiz lanien alokairu publikoan jartzeko etxebizitzak Hernanin lortzeko. Eta Floridan saiatu gara lursail bat eskaintzen hau lortzeko, eta dakizun moduen txiki gelditzen danez, hemengo eremua, gure eremua toketan sana, hau ere eskaini dugu berme gehiago emoteko. Orduan, hemen ez badeko aukera hori, hau bandejan ipini dugu aukera alokairu sozialean egiteko, eta honen kontra zauzie boskatzen. Orduan, nik ez dut ulertzen. Esaten dozue gauza, baina gero kontra boskatzen dozu, eta bandejan dago hemen, alokairu sozialan lortzeko aukera. Eta kontra boskatzen dozue. Orduan, benetan, zein da zuen proposamena? Etxebizitzaren gaian, zein da zuen proposamena? Baina, proposamen bat, beretan, alternatiba realista, bideragarri eta arduratsu bat. Ez dakit, niko ninokan, zuen etxebizitzaren gaian zuen alternatiba magiko horren zain hau. Normalean ez dugu hirugarren ronda bat irikitzen, beharrezko ikusten baldin badezue, irikiko dugu, eta honekin bai ronda politiko etxiko dugu, bizilagunek hitza eukitzeko bai. Tanto en la comisión como en varias comisiones que hemos tenido, nuestra política siempre ha sido por defender la vivienda pública en alquiler. Ya sé que es muy complicado porque seguramente la competencia no lo tiene el ayuntamiento, pero tiene que pelear por eso. Desde el 2019, las promociones que se han hecho aquí en Hernani prácticamente han sido cero las de alquiler.
prácticamente cero. Solamente ha habido 3 que ha sido para personas mayores y para personas que tienen movilidad reducida. Creemos que se puede mejorar en hacer la política y eso se tiene que trabajar con los técnicos, pero si ya todas las promociones que vienen de aquí en adelante, si ya ves que son todas privadas, o sea, de venta libre, ya poco margen de trabajo va a haber. Eske esaten dozun hitzekin, emoten dozu adieraztera garapena guztiz libre izango dela, eta hemen garapen hau libreak egongo die, baina tasatuak egongo die, eta eraikin oso bat VPOkoak izango die. Orduan, ez dakit, nahastea nahi da, nero ez, baina, bueno, garapen honetan, bai libreak egongo die, noski, baina bai, tasatuak eta VPOkoak. Eta gainera, mai gainean ipini dugu, VPOko horrek alkiler sozialan izatea. Nik argipen bat bukatzeko eta hitza emateko, ezin dugu desinformatu jendia. Osea, zure hitzetatik gaur ulertu dana da, hemendik aurrea Hernanin eraikiko dian etxebizitza guztiak librea diala, eta hori gezurra da. Eta esaten danean, Florida 08 300 piko etxe denak babes publikoa dira. Eta hori da, aldundiak Bilduk gobernatzen garaian eta hemen Bildu zon garaian egindako hitzarmen baten ondorio. Libreak bazian batzuk, eta rapostu bat egintzen denak publikoak izateko. Eta inarak esan duen bezala, badakizue jaurlaritzarekin, bisesarekin eta egun hontan datozen asteetan etxebizitza sailburuarekin bilerak dauzkagula. Eta hori ez dezue kontatu. Eta esaten dezuena, gaur plenuan ausartu za esatea jakinda hori ez dala hola, eta atozen promozio guztitan libreak diala. Eta hori ez da hola. Eta HS03koa da adibide bat. Eta datozen guztitan, estandarrak kunplitzen dira. Eta udal honek aukera dunean egiten du apostu alkiler sozialerako. Izan bisesaren bitartez, edo izan eskuratzen ditun etxe bizitza horiek guztiak, alokairu sozialen jartzen. Kontatu zenbat etxe bizitza ditun Hernaniko udalak alokairuan jarrita. Eta egin daiteke konparaketat konparatuz beste herriekin. Orduan, kontuz ez dezagun desinformatu. Ainarak ados edo ez, eta zilegi da desadostasunak egotia. Hemen gaudenak eserita alde hontan edo bankadan esitan gaudenak ardura bat badaukagula. Eta desadostasunak noski adierazi behar diala, baina zen duguna da desinformatu. Ardura publiko bat badaukagulako. Pentsatzen dut bizilagunen ordezkaritzan batek edo hitza hartu nahi dula, mikrofonotik mesedez aktan gordetzeko itzultzaileak bere lan egin aldezan, izena bizenak eta zenen ordezkaritzan zatozen mesedez. Idurre Alfonso naiz, eta Kaxko Elizatxo eta Atzitaseko bizilagun taldeen izenean hitzengo dut. Informe arkeologikoaren inguruan, esan dugu ostegunean egindako batzarra arte informe hortaz ez degula berririk izan. Eta ez genekien eginda zegoen edo ez. Inorrek inungo momentuan ez digu baimenik eskatu lursail pribatuetara sartzeko, eremua ondo aztertu alizateko. Gure sorpresa izan da, informe arkeologikoa eginda dagoela eta plan berezia onartu nahi dela. Ez dugu ulertzen nolatan informe arkeologiko bat eginda egon daiteken eremu guztia ondo aztertu gabe. Kontutan izan da, gertutik aztertu ez diren lursailak garrantzitsuenak direla, etxe bizitza blokeak dijoaztelako. Eremu garrantzitsu hontako argazkiak urrutitik aterata daude, eta bertan dauden osagarri eta hormez gertutik ikusi gabe hitz egiten da. Plan berezia onartu baino lehen promotoreak erositako lursail batean makinaria sartu eta horietako horma bat hautsi zuen. Informe arkeologikoa oraindik egin gabe zegoenean. Arau subsidiarioen inguruan, aipatu nahi dugu, behin eta berriz aipatzen dela, 2011tik indarrean dagoen araudia mantentzen dela, eta ajuste batzuk besterik ez direla egiten. Horien artean, Leokako espazio libren eremuak 114 metro karratu ordezkatzen dira, beste eremuarekin. Metro karratu txiki horiek aldatzea ez da interes orokorreko ezer. Baizik eta etxe bizitzen sarbidea beste toki batetik joateko eta enkajatzeko egin beharreko mugimendu bat. Bizilagunak ere, eremuaren mugaketa arau subsidiarioetan dagoen bezala mantentzeko eskatzen dugu. Proiektuak ez duelako hori ere ez errespetatzen.
eremuaren mugaketan egindako aldaketei esker, promotoreak egin nahi dituen etxebizitzen kokapena kuadratzen du bere mesedetan. Eraiki nahi diren etxebizitzen inguruan altuerak eta dimentsioak izugarrizkoak dira, eta argi dago ez doala bat kaskoko egiturarekin. Kaskoak beti izan duen xarma mantentzea izango zen egokiena, eta etxebizitzak egiten badira, inpaktu gutxiago izango duen proiektu bat planteatu. Gainera, kaskoko etxebizitza batean aldaketak egiteko, leihoak aldatu, eguzki plakak jarri eta bar, izugarrizko arauak eta oztopoak daude. Berriz, eremuarekin bat ez dijoan etxebizitza blok erraldoiak egiteko arazorik ez. Aldatu nahi den eremu hau betidanik kaskoko birika izan da, eta honek guztiz ondatuko du eremua bai natura aldetik, baita itxuraren aldetik ere. Gainera, Lehokako eremuarekin bat ez doazen etxebizitzak jarri nahi dira. Orain, eremu pribatua dela eta publikoa izatea lortuko dela azpimarratzen dezue. Argi utzi behar da orain eremu osoa berdea dela, eta ondoren, eremu horren zati erdia baino gehiago izugarrizko blokez beteko dela. Beraz, zona berdea, etxebizitza pribatuez ordezkatuko da. Gainera, lortu nahi den eremu berde horretarako ez dago ezer aurreikusirik. Hainbat kasutan, bai aipatzen dezue promotoreak beste modu batera eraikitze balu zenbakiak ez luketela emango. Hau da, promotoreak ez lukela onurarik aterako, baina horregatik herriak eta herritarrak ez dugu kalte hori ordaindu behar. Ta gainera, urbanizazio berri honek orain dagoen zirkulazio arazoa areatuko luke, eta kontzienteak zaretela aipatu diguzue. Hala ere ez dago arazo hau konponduko duen planteamendurik. Zalantzak ditugu, bizilagunak egiten ditugun alegazioak zerbaitetarako balio duten. Bizilagunekin bilduko zaretela esan diguzue, baina logikarik ez diogu ikusten plenoan proiektua onartu eta ondoren elkartzea. Lehenengo elkartu, gai aztertu eta ondoren plenora ekarri beharko litzateke. Eta bukatzeko, argi geratzen zaigu udalak presa handia dakala igogailua eraikitzen hasteko, baina presa horrek ezin du herriko eremu garrantzitsu bat horrela kaltetu eta gauzak ongi begiratu eta aztertu behar dira. Bestela... Eskerrik asko idurre pixkat. Ideia orokorran eta igual puntu zehatzetan eta ez naiz sartuko, ordenarea ez nukelako mantenduko. Aurrekoan batzordan egon ginen ez, eta aipatu dezun kontuetako bat, eta ni garrantzia ematen diotena da. Plenora ekartzen da gaia bizilagunekin egon gabe edo pixkat sensazio horrekin. Bizilagunekin bilera asko egin dia iregintzatik. Eta gero lehenguan komentatu genizuen kuestio formal bat dala. Guk zuei alegazioak erantzun ahal izateko eta erantzunak eman ahal izateko pleno hontatik pasa behar degula. Eta orduan bidali ditzazkegula erantzun horiek. Erantzun horiek batzuk kuestio tekniko eta juridikoak dira, batzuk desestimatu egiten dira, beti ere arauetan oinarrituta. Beti egiten diogula referentzia arau subsidiarioa, 2011ko arau subsidiarioa noski hor jasota dagolako. Daukatelako inpresio bat nik, eta pixkat alegazioak eta zonak irakurtzen aritu naizelako. Nolabait irudikatu da, eta uste ere diskurtsoa ere aldatu dela, zurea eta eskertzen dut. Uste hasierako bileretako diskurtsoak beste batzuk izan ziala, ni ez nintzen bileretan egon, baina irigintza saila egontzan, beste termino batzutan esango genuke. Eta eskertzen dut, gaur termino hauetan hitzeiten egotia. Desadostasuna agertzea zilegi dalako, baina informazio zuzenakin egin behar degun. Alegazioak irakurtzen aitu naiz, eta sensazioa bada presa adierazten dezu. Garapen honek presa dauka udalantzako? Garapenak ez. Igogailuak badauka presa udalarentzat? Bai, noski. Eta udalarentzat baino gehiago portu eta elizatxon bizidan pertsonentzat. Urteetako aldarrikapena dalako igogailu begitea. Eta denboran koinziditu egiten du. Ze, importantea ben eta berriz errepikatuko dugu arau subsidiarioenak, baina hemen gauza bat eta beste irakurri, edo zuei entzun izan dizuegun beste zatan, adierazi da, hau, que nos lo hemos sacado por la manga. Garapen hau. Eta ez da egia. Garapen hau ez dugu guk inventatu. Eta daude hemen, 2011ko dokumentu 2010koa da. 2011an
onartu ziren arau-zuziaren alegazioak. Eta 4 alegazio daude eremu honi dagokionez. 3 zerikusia dute eraikigarritasun eskubideekin eta aldaketa batzukin, eta ia bat badago eremuaren edo garapenaren kontra egiten duna. Pues alegatu zuen pertsona horrek, bilera batean adierazizun asmatzen ari ginela kontua, eta hau berria zala. Kuriosoa da, dako esaten du, baina beak 6 urte lehenago alegazio bat egintzun. Nik ulertzen eta serrea eta desoretasuna egon daitekela, baina bai eskatzen dutena da, esaten dizun bezala, eskertzen dut gaurko tonua eta hitz egiteko modua, baina datuetan zuzentasuna ere. Ze gero ere esan da, programaketan aldaketak egin ditugula. Programaketa berritza tokatu egiten zan. Eta da, hirigintza programaketa 8 urtetarako egiten da, 2006an onartu genuen, 2006-2024 bitartean, eta hor, ordenatzen genitun garapen desberdinak, eta hau hortzegon. Eta hau aurre ikusita zegoen 2024tik aurre egiteko moduan. Eta gu aztegea, orain dela urte desente aurreko legegintzaldian igogailuaren lantzen proiektu desberdinak, zau da azkeneko, honen aurretik zirriborro pila bat egon dia beste toki batzutatik egiteko, eta bar. Eta jarduketa programak legez markatzen dezun garaian, dator promotore pribatu bat bere eskubia dalako. Orduan, ezin duguna da transmititu udalak jokatzen dula promotore pribatu baten interesetan. Justu kontrakoa dalako. Eta alegazioa hemen daukatez, zuen alegazio batean nolabaite aipatzen da, justifikatzen degula promotorak bere interesak eukitzeko, igogailua interes publiko bat dala, garapen honen interes publiko arau subsidioak esaten dute 2011an. Eta interes publikoa areagotzen da, igogailuarekin. Baina jarduketa o garapen honen interes publikoa ja aipatzen da 2011an. Honekin zer esan nahi dut. Hemen ez dagoela ezer, ez korrika eta presaka egindanik, galde dieza egon bestela Elizatxo eta Portukoei, haber ze presakin aigan egiten. 6-7 bat urte bagoaz igogailuan zirriborro desberdinekin. 6-7. Hoi ni hemen nagonetik, zuzenian, bai? Usted, nahiko denbora badala eta Portu eta Elizatxoi sortzaiela igogailu bat. Eta gero, arauek markatzen duten bide guztia jarraitzen ari gea. Ados egon edo ez egon, eta zilegi da ados ez egota, uste, zuen eskubida dela eta zuen egin beharra dela, gaur egiten ari zaten hau egita, baina nik gozat eskatzen dut. Eta hor, eskuti jungo gea, informazioa zabaltzen dugunean zuzenak izatea. Bai, hori bai eskatzen dut. Batzutan aurrekoan esaten zenuten, bueno, igual falta zaigu informazioa, hemen gaude, egin dia bilerak, eta bilera horietan informazioa eman zaizue. Eta informazio hori eman danean, gero desinformazioa ere egin da. Osea, bilera horietan esandakoaren kontrakoak. Eta bilera horietan, nik uste inorrez dela harro egongo, bilera horietan udal langilei eta udal zinegotziari esan zaizkionarekin. Hor, bilera horietan adierazidalako, bestak beste, interes pribatua genitula, guk, garapen horretan, eta hori, bueno, gauza txikienetako bat esan dana. Bai, horregatik, berriz ere aipatzen nun, tonu hontan hitz egin behar degula. Alderdi sozialistako bozeramaileak aipatu du aurrekontuen negoziaketetan, bi alderdiek adostu dugu. Otsailean edo urte hasieran mentzat, urbanizazio proiektuaren inguruko gune bat edo irikitza bizilagunekin elkarlanean aritzeko. Ze horreira aipatu da, zona berdearentzako ez dago planik. Karo, eske orain tokatzen da egitea. Bai, jarraitzen nahi gana da, irigintza, eta ulertzen dut zaila dela, barruan ez egon da irigintzaren tramitak zeintzu den. Hoi jarraitzen nahi gara. Eta hemen badago, berriz esaten dut, ados edo ez ados egon, hori zilegi da. Baina beste gauza batzuk ez guri dagokigu hemen interes publikoagatik aritzea. Eta guk hortan ari gea, interes publikoagatikan. Guretzat erresago izango litzake beste erabaki bat hartu eta gaur zuei azalpenik eman beharrik ez izatea. Hori argi eduki guretzat erresagoa litzateke. Baina guk badaukagu zer egin bat eta da interes publikoari begira aritzea. Eta interes publikoa da aksesibilitatea hobetzea eta kaskoarentzat parke publiko bat sortzea berdea izango dana. Eta hori denen artean diseinatzea balin badaukagu askoz hobe. Horrek albidetuko ulako herritarrek hori
disfrutatu alizatea. Gaur egun gutxi batzun esku dagona, ez? Aipatzen da ere ez, mugikortasunaren kontua arauetan aldaketa puntual txiki bat egin genuen, eta ez zan bizilagunen intereserako. Aldaketa puntual hori egintzan, Elizatxo eskolako sarbidea arintzeko, eta eskola sarbidea asko seguruago izateko gaur egun dana baino. Gaur egun dana baino. Bai? Horregatik, garapen hau dijua zaintza batekin arlo politiko eta arlo teknikoan, pentsatzen ez dezuela sinitxiko, ni ez nago hemen gezurra esateko, eta ez derriragazten gezurra esaten. Gero norberaren esku gelditzen da sinistu edo ez. Eta aurreko batzordean esaten izuen, lasai gaude zentzu hortan, ze jarduten aigean modun da, jardu beharrean moduan. Eta zaintzen aigean, mimoa esango nuke, mimoa gune eta garapen hau, ikeragarria da main. Maila tekniko eta bai politikoan. Lehen aipatu da, ez? Moldaketa bat, ez da ize ordezkari politikok aipatu, ez? Altura gutxitu, beste modu batea jarri, eskola zaindu, hori dena kontutan eukitzen ari gea, bai? Eta berriz dioz, eta etxe bizitza politikari erreferentzia eginez. Aipatu dalako, etxe bizitza behar dira? Bai. Gune tensionatu batean gaude, eta gune tensionatu horren ekintza planak, bestak beste esaten du etxe bizitzak eraiki behar diala. Eta herri batean mota guztitako etxe bizitzak eraiki behar dira. Eta publikoak eman behar dio etxe bizitza publikoa eta babes ofizialekoei. Ternaniko udalak hori egingo du. Eta Jaurlaritzarekin elkarlanean ari gea, hori alkilerrekoa izan dadin, erosketakoa izan beharrean. Bai? Hortaz, bakoitzaren esku dago, guk gure esku dagona eta gure ardura politikotik, aigea egiten, aigea azaltzen, eta hortan jarraituko dugu. Eta esan bezala, aurreko batzordean ere, aipatu genizuen, zalantzak guztiak argitzeko prest, bildu behar dan guztitan biltzeko prest. Bai? Baina baldintza batzuk egon behar dute. Eta da, behintzat, entzungo dian eta bertan parte hartuko duten iritzia kontutan hartzea, errespetatzea, eta informazioari ere kredibilitate bat ematea, ze esaten dugun guztia gezurra dela esaten balin bada edo pentsatzen balin bada alperrik elkartuko gea. Eta berriz errepikatuko dut, guk ez gaude hemen gezurra esateko, gu ardura publiko batetik lanian aritzeko da. Bai? Mikrofonoa idurreri, lehenengo, bai? Sensazioa da, hemen proiektua jabein guztiz onartzen danean, promotoreak ez du aldaketarekingo. Orduan, udaletxeak ze puntura arte esango dio aldatu hau bizilagunekin bildu galako, bai edo ez. Gero, informazioan inguruan, gertatu dana, 2 bilera inditugu bizilagunekin, eta lehenengo bileran, oraindikan ez egola informazioa, plana oraindikan ez egola osotasunean, eta ez genuen informaziorik, bakarrik ibilgailorena. Eta promotorean aldetikan, informazio gehioki dugu planoak erakutsi dizkigulako, udaletxean aldetik, bakarrikan volumetriko bat jarri zalako. Orduan, gero, udaletxean aldetikan ebai, ez informatzea kaltetuei, adibidez, hitzarmenan izan alegazio bat. Eta esan zan, mesedez informatu prozesu guztiontan inguruan eta informazio guztiaman. Adibidez, aurrekoan, junta zeon, eta ez genuen informaziorik euki, juntan gai hori itzengo zala, edo plenoan. Informe arkeologikoa eginda zegoela. Orduan, dakagu sensazioa, udala beraldetik dijoala promotorearekin, eta ez gauden enteatzen ezertaz. Hitza eskatu du izen abizenak mesedezaktan jasotzeko eta zenen ordezkaritzan zatu zen. Hola, Víctor Rodecochea. Bueno, yo voy a dar mi opinión como vecino, sin más. Creo que he entendido lo que has dicho, hay buena voluntad. También pienso que el enfrentamiento y la confrontación no llevan a nada. Yo por mi parte vengo aquí de una manera pues a escuchar, a llegar a un acuerdo, si se puede o no, en fin. Como ha dicho el alcalde, al final entre todos igual se puede llegar a un acuerdo sobre, no conmigo, con los vecinos, con el pueblo, cómo se deben de hacer las cosas. De todas maneras, yo creo que es verdad que la reunión de hoy el talante es diferente. Por mi parte asumo que se va a hacer
y ya los vecinos asumimos que eso se va a desarrollar porque es por mayoría del pueblo, del ayuntamiento, se ha decidido que se hace. Entonces, el tema ya no es como al principio, una negativa total. Se va a hacer, entonces el kit de la cuestión es cómo se hace. ¿Vale? Yo entiendo que se plantea un desarrollo urbanístico que va a permitir al pueblo ganar unas zonas verdes, un pasillo, un corredor, no sé exactamente cómo. Por supuesto, una accesibilidad para los barrios del Izacho, del Puerto, muy importante. A la promotora o el que lo haga, pues tiene que ganar dinero o tiene que llegar para lo que tenga que llegar. Me pierdo, no sé lo que debe de salir. Y por supuesto ayudará a paliar el problema de la vivienda. Pero lo único que digo es que también se tiene que pensar, que le cojo la palabra al alcalde, que se va a contar con los vecinos del entorno, con el entorno, con un respeto al entorno, y eso es muy importante para mí, por lo menos, que lo que se haga, pues se haga de una manera sostenible, que se haga de una manera, y además, si es una cuestión de voluntad política y sensibilidad, si es que está comprobado que se puede hacer lo mismo de diferente manera, se pueden hacer las cosas, sabéis, de muchas maneras. Yo espero que en esta participación, esto que vamos a tener, que se ha aprobado para reunirnos, intercambiar propuestas o ideas, o no sé cómo va a funcionar, pues se llega a un consenso. La cosa es, sabemos que se va a hacer, pero queremos un poco también que se nos escucha a la hora de cómo se va a hacer. Se escuchaba a todo el mundo, el ascensor, repito, la zona verde, la vivienda, que se escuche a los que viven en el entorno, que se vea dónde se va a hacer, porque no es que se vaya a hacer ahí, es que también se va a hacer cerca de Leoca. Yo viendo el proyecto, vosotros, bueno, lo conocéis, yo es que veo cómo está eso planteado, a mí personalmente, joder, es que me parece un poco todo desmedido, completamente desmedido. Cuando se decidió urbanizar, yo en el 2011 creo que era, me reuní con Jiménez, que era arquitecto municipal, me enseñó, nada más aprobarse, yo le pedí que me enseñaría un poco cómo iba el proyecto. Había unas alturas delimitadas, unos volúmenes y demás. Yo creo que aquí estamos todos de acuerdo que lo único que se quiere es que se haga algo, pues un poco de bajo impacto, integrado, si se puede, no lo sé. Había una propuesta que la hizo, yo repito, que fue desarrollada por Suquía, de 42 viviendas en la parte baja, que eran, desde mi punto de vista, urbanísticamente maravilloso. Bueno, no daba. Ahora, como se ha decidido en Achetas también construir, es que sí da. Repito, si es cuestión de voluntad, se pueden hacer lo mismo, pero de diferentes maneras, y yo espero que lleguemos a un acuerdo en la comisión o lo que hagamos para que todos más o menos estemos a dos. Aquí nadie se va a imponer, me imagino, o espero. Se llegará a un acuerdo entre todos, ¿no? Tampoco es cuestión de que va a ganar, que estáis con el ayunta o no, o sí. Yo ahí no entro, ¿no? O con la constructora, a mí esas historias no me interesan. Simplemente es eso, darle una vuelta y seguir avanzando en hacer algo sostenible. Nada más. Eskerrik asko. Labur aipatzeko, aurreko batzordean eskua luzatu genizuen eta berriz ere, eta ikusten dut gaur baldintzak ematen diala. Baina gaur arte ez dala baldintzarik eman. Orain arte ez dagoela prestutasunik egon proiektuaren inguruan hitz egiteko oposizioa frontala zalako. Erabaki da aurrera egitea. Legeak markatzen duen eskubidei bide ematen diegu. Hori errepikatzea importantea da. Hemen eskubide batzuk arauek markatzen dituztelako. Eta bere garaian, zonako propietatea dutenek eta batzuk alegazioa jarri zituzten, beste batzuk ez, eta gutxi batzuk jarri zituzten. Noski, aipatu dut eta berriz errepikatuko dut, udalak proiektu bat edo garapen bat aurrera eramaten dunean, beti egiten dula interes publikoa berriz aipatuko dut, oso importante iruditzen zaitelako, eta mimo guztiakin ingurunera egokitzeko. Goatzen naiz, eta ja ez da ateratzen, ze kezka hori argitu da. Gogoratzen naiz, lehenengo gauza aterazana zen, kasik jingoa bota egingo zala. Eske kasik hori zabaldu zen. Eta ardura politikoa duten alderdi batek hori zabalduzun. Eta gaur egun,
argi gelditzen da, proiektu hau landudan lehenengo egunetik jingoa gehiago babesteko neurriak hartzen diala, besteak beste. Lehengoan batzordean aipatu nun. Araudiak uzten du ekipamentu bat eraikitzen. Beste edifizio bat jartzen uzten du. Eta erabaki da, espazio berdea hartuko dela ekipamendu bezala, hola konsideratuko dela, eta ez dela eraikiko. Proiektu hau eta garapen hau lantzen aigean ikuspegia, zuek daukazuen ikuspegi bera da, jakinda, garapen honek aurrea egin behar dula. Bai? Eta hori zalantzan ez jartza gustatuko litzaidake. Eta promotorak egin behar duna argi eta garri honi promotorak daukan interesa berdintzait. Eta gobernu talde honi berdintzaio promotorak zer interes daukan. Gure interesa da, arauek esaten dutena egitea, interes publikoagatik eta herritar guztik gune aksesible publiko eta berde bat eukitzea. Eta garapen honek da hori albidetuko duna. Bai? Honekin ordun, interpelazio guztik eta eginda, azkena eta labur mesedez. Bai, mikrofonoa aktan gordeta gelditu dadin, izena, baino gelditu behar du aktan, bai, izena abizenak eta zenen ordezkaritzan zatozen. Alaitz Pineda nire ordezkaria, trafikoaren gatik. Kale hori izten da 2 aldiz egunean. 74 kotxe gehiago egunean ikastolan aurrean, 74 plaza gehiago daude. Osea, kurban gaina egunero autobusa pasatzen balin bada, maniobrak egin behar dira. 74 kotxe gehiago hor. Hori azterketek diote, 74 etxe bizitza egoteak ez du esan nahi... 74 plaza jartzen. Barkatu, 74 etxe bizitza egoteak ez du esan nahi, 74 kotxe batera egongo dianik. Hori mugikortasun plan bat ere egiten ari gea, herri guztiko mugikotasuna kontutan hartzen ari dana eta horkoa ere. Bai? Hori bakarrik esatea, hori kontutan hartzen dela herri guztiko mugikortasunaren azterketa egiterako garaian. Bai? Honekin ordun, bozkatzera pasako ga. Bai? Esan bezala, gaur bozkatzen deguna da, egondian alegazio desberdinei teknikari eta juridikoek egin dituzten alegazioen erantzunak ontzat ematen ditugu, ontzat eman da zuek jakinaraziko zaizkizue, eta horrekin, behin alegazioei erantzunak eman da, plan berezei behin betiko onarpena ematen zaio. Hau da, tramite urbanistiko bat aurretikan ere geroago gehiago etorriko dialarik, bai? Horrekin hori egingo genuke. Hortaz, HSS 03 eremuaren plan bereziaren behin betiko onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldea, ontaz, plan bereziaren behin betiko onarpena ontzat ematen da. Bai? Osoko bilkurarekin jarraituko dugu, 3. puntua pasako gea, eta kasu hontan Hernaniko udaleko zarata mapa eguneratza da, eta haure Ainarak azalduko digu. Emango dugu segundu batzuk ustutzeko. Bale, guain bai, esan bezala, 3. puntua, zarata mapa eguneratzea, Ainara. Itxarongo pizkatu da, bale. Bai, bale. Bale, bueno, zarata, dakizun moduen, zarata ez da molestatzen dauen gauza bat, kutsadura mota bada, bebai, eta egunero pairatzen dauenak bere osasunan eta bizi kalitatean eragina deko. Horregatik oso garrantzitsua da, alden einen oso ondo jakitzea, zeintzu dizen, zarata iturriak nundi datozen eta ze eragindekien, eta lehengo gauza da, horrekin mapa bat eitzea, eta behin dakigunean, zeintzu dizen gune garrantzitsuna, horrekin ekintza plan bat eitzea. Zarata mapak moten dozku tresna honetarako, behin zarata mapa eguneratu dugunean, ikusi da, 3 dizela zarata mapa iturri nagusienak, trafikoakin batez be autopista, P8, gero A15 eta gero dau
beste errepidea buruz ez dakitena da, Gipuzkoa, bueno, ez dakit buruz, parkei da zuen. Bigarren fokoa trenbide sarea da, trenbidea gaur egun daukaguna eta etorri daitekeen abiadura handiko trena bebai, eta hirugarren foko nagusia poligonoak eta industria guneak. Zarata mapak berez legez eskatzen dozku hiru soinu iturri hauek neurtzea, baina guk haratago joan gara, izan ere herrixen badeko beste kezka batzuk, eta txotx garaiko kaleko neurketak egin doguz, batez be arratzal eta gabeko ordutegietan, eta baita jasota dugun, askotan jaso dugu zen kexak, barredorak eta sopladoren inguruan. Ez dugu guzetan olakorik sartu behar zarata mapa, baina guretzako garrantzitsua esan hau bai jasotzea eta jakitea benetan ze ondorio deki esan. Guzti hau jasota gure lana da hemendik aurrera ekintza plan bat egitea. Ekintza plan honekin aurre ikusten dugu, etorriko dizela eskaera batzuk, naiz eta gauza batzuk ez da zela gure baitan, adibidez errepidetan espentaia jartzea, ero trafikoaren kudeaketak, baina hori dagokigu, hemendik aurrera, hau onartzen den momentutik aurrera, horrekin lantzea hastea, eta batez be, zarata pairatzen dagoen jente horrendako, erantzunak emoteko. Eskerrik asko, Ainara, ronda irikiko dugu, ez da zerbait elkarrekin Podemos, Jaione? Bai, nuestro grupo está de acuerdo en actualizar el mapa del ruido, es una de las demandas de nuestro grupo político ya que lleva haciendo bastante tiempo. En el 2016 se realizó un mapa del ruido y creemos que fue metido en un cajón. Confiemos en que con este no pase lo mismo. Entre las medidas correctoras al ruido del tráfico, como decía Ainara, se propone poner barreras acústicas. Esto esperemos que se lleve a cabo junto con Diputación. También propone utilizar barredoras y sopladoras eléctricas o de nueva generación. ¿Cuántos años llevamos pidiendo nosotras esto mismo? Y ajustar los horarios para que el ruido no se note tanto. Estas medidas son muy sencillas de realizar y en la quinta plana creo que podremos realizarlas. Por último, tenemos el ruido que se desprende del ocio nocturno. Para ello se propone varias acciones como la regulación horaria, más presencia de guardia municipal o poner toldos lonas antirruidos. Son varias medidas que nos parecen bien para paliar y por lo menos no molestar al vecindario. Estas medidas creo que nos suenan a todos porque siempre hemos estado hablando de ellas. Estas medidas ya vienen descritas en nuestra ordenanza de convivencia. No solo tenemos que normativizar, sino también cumplir las ordenanzas. Nuestro voto va a ser a favor. Euskal Sozialistak udal taldea, Ricardo? Bai, mi esker. Labur, eta batzordean esan nuen bezala, gure alderditik eskatu nahiko genuke nola hau eguneraketa da, gaur arte izan dugun zarata maparen ebaluaketa bat. Jakiteko nun porrotin dugun, edo nun egin dugu ondo, edo, Aduz, EAJ udal taldeak, ez dakit Ainara zerbait aipatzeko? Atzetik hasiko naz. Bai, ebaluaketa dozgaz, egize da, batez be, zehozetan ez badugu ondoen berriro ez jausteko hor, eta hobeto itzeko. Eta zuk aipatu duzu zenan Jaione proposamenak die, berez mapa eguneratu dabienen proposamenak die. Baina ekintza plana egiten dan horretan, proposamen bakoitza ondo landu behar den gauza bada, eta ekintza bakoitza oso egingarria eta datekin eta fetzekin ipini behar da. Eta guretzako oso importante da hori holan zehaztea, ekintza bakoitza eta fitxa bakoitza zelan egin behar den. Holan jarraipena egiteko eta ez jausteko berriro, Ricardok esan dagoen moduan, esaten dizen gauzak jarraipena egin alizeteko eta benetan egiten dizela ikusteko. Ados, bozkatza pasako ga. Orduan, Erraniko udaleko zarata mapa eguneratzearen aldeko botuak? Hau batez, onartua geratzen da beraz. Laugarren puntura pasako ga, Erraniko klima eta energia plan integratuaren onarpena, hau ere, Ainara? Berriro, kaixo.
gaur aurkezten dugun Hernaniko klima eta energia plan integratu hau da, berez azken urteotan Hernaniko udalak dauzen lanketa askoren plan integratu bat. Udalak urte askotan ibilbide sendo bat badauka jasangarritasuna eta energian arloan, energia jasangarrien plana, klima egokitzerapenako plana, mugikortasun diagnostikoa, zero sabor plana. Guzti honek itzen dauena plan honek integratu eta honekin ekintza plan oso zehatz bat proposatu. Berez badator legeak esartzen dozkun bete behar batzuk egitera, eta horrekin pixkat batzuek ikusteko emisioen eta gaur egungo emisioen eta erronkak zehazten dugu, ez? Badekogu erronka nagusi batzuk, garraioaren, ikusteko zuek nundi datozen emisioak, ez? Batez be garraiotik datoz emisio nagusiak, 43%, industria da beste emisio sektore bat, 11% dator energia kontsumoan, adibidez hortik. Horrek pisu handia deko gure plan estrategikoan, ikusiko zeinoten moduan. Baina plan honetan bebai identifikatu dugu, aparte emisioak eta kontsumoak, pobrezia energetikoa eta klima arriskuak bebai. Guretzako oso importante esan honek zehaztea eta honekin bebai ekintza planak egitzea. Helburu nagusi batzuk markatu dugu, 2030era begira, helburu nagusi horretan bada udalaren kontsuma 35% murriztea, udalen eraikinetan energia berriztagarria 22%an minimoki erabiltzea, hori badakizun moduen Enerkomekin dekogun hitzarmenaren baitan hori lortzea bideratuko dugu. Udalerriko emisioak 45%, 45% tartean murriztea konpromiso hartzen dugu. Berez, 45% markatzen dugu legeak, baina udalak lehendik indauzen etzeko lanari esker, 45% hori heltzeko aukera ikusten dugu. Eta hau dana lortzeko ditzen dena ekintza plan oso zabal bat, ekintza bakoitzadeko fitxa oso zehatz bat, data batzukin, kronograma oso zehatz bat jarraipena egiteko. Eta egin duguna hemen bebai da, genero ikuspegi bat eta ikuspegi soziala integratu. Guretzako oso importantea egia da, batez be energia gaiekin eta klima aldaketaren gaiekin, gehien pairatzen dagoena, beti da generotik, egoera sozialaretik, lehentasunez pairatzen da bienak. Orduan, guretzako oso importantea esan, begira da hori hemen sartzea bebai. Honekin batera, guk ekartzen dugun plan honekin batera, ekartzen dugu proposamen bat. Eta proposamen hori da, alkateen itunara atxikitzea. Alkateen itunak eitzen dauena da, Europako klima politikei helburu horretara heltzea, helburu gehiago, zorrotza bat die, berez energia eta klima planak eskatzen dauena baino. Baina lehen aipatu duten moduen, hor gaz, momentu honien gaz, lehendik eindako etxeka lanei esker, 45% horretara heltzeko kapasa gara murrizketara, eta horregatik pentsetan dugu alkatean ituna atxikitzeko aukera honien gazela. Gainera, alkatean itunan atxikitzeak bebai ikartzen dozku sare batera batzea, Europako sare batera, eta diru laguntzen dako errestasunak ukitzea, irismenak ukitzea, eta gainera beste proiektu batzuk ezagutzeko aukerak ukitzea eta partekatzeko. Orduen, hemen eskatzen, alkaten itun honek konpromiso batzuk eskatzen dozkuz, emisio hauen murrizteko da bat, den aipatuguna, baina bebai, herritarrak eta eragileak inplikatzea, eta guk horrekin beti egon gara ados, eta horregatik hemen bebai hau berresten dugu. Ekintza plano hau, lehen aipatu dugu moduan, eurekin godozko jarraipen zehatz bat eta zorrotz bat, orduan, guretzako ondo etorriko jako, eta beste udalerrita erakundekin lankidetzan egitea. Guretzako oso interesgarri ikusten dugu, orduan, eskatzen duguna, hemen planteatzen duguna puntu honetan da, alde batetik, energia eta klima plana onartzea, bai ipintzen dugu ez da beharrezkoa, baina jende aurrean egotea hilabetez, jentea gure badau bere ikuspuntuak
edozein ekarpenak edo alegazioak egiteko, eta azken puntua bada udala alkaten itunea txikitzea, eta horretako eskumenak emon alkateari sinatzeko eta txikitzeko. Eskerrik asko Ainara, erronda irikiko deu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, labur. El plan del clima nos presenta un panorama muy preocupante, aunque reconoce que Hernani ya está dando pasos para adaptarse al cambio climático. Las metas que nos marca el plan nos van a obligar a trabajar duro, tanto en lo que compete directamente al ayuntamiento como en la tarea de hacer divulgación y pedagogía en la ciudadanía. Nuestro voto va a ser siempre a favor. Ez dait beste udal taldeek zerbait aipatzeko, zuzenean bozkatzera pasako ga ordun. Hernaniko, Ainarak esan duen bezala, plana bea onartzen dugu eta plan horren barruan sartuta dagona da alkatearen itunera txikitzear. Bai? Hernaniko klima eta energia plan integratuaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. Eta azkeneko puntua pasako ga, 5. puntura, udal barrua baidako puntua da, eta izango litzake udaleko langileen ordainsarien igoera, bai. Honek afektatuko lieke Hernaniko udaleko langile guzti eta baita ereñezuko tokientitate txikiko langileari ere, bai. Hau da, Espainiako gobernuak albidetu edo baimendu duen kontua, gizu ez hori txarrez hau ere Espainiak markatzen digula eta ez gaukagula nahiko buru jabetza guk erabakitzeko gure langilei soldatak nola igo, baina kasu hontan abenduaren 2ko lege dekretuak esaten duna da edo baimentzen duna da, urtarrilan 2025ko urtarrilan batetik aurrea 2,5ko igoera aplikatzea. Honekin ere esaten duna 1,5ko igoera aplikatzea 2026tik aurrea, eta 2026an KPIa 1,5 edo 1,5 baino altuagoa belin bada, 0,5ko igoera hori ere ahalbidetza. Orduan, horiek denak onartzea da proposatzen deguna. Eta honen inguruan zerbait bada honesateko. Zuzenean orduan bozkatza pasako ga. Hernaniko udaleko ordainsarien igoeraren aldeko botuak. Hau batez onartuak gelditzen da. Hasieran esan duen bezala gaur abenduan ohikoa dan bezala ezoiko deialde egin dugu osoko bilkura ontarako, nek esan nahi du, urteko azkeneko osoko bilkura dela, jende askorentzat data seinalatuak dia hauek, gutxinez bai esan, urtea ondo bukatu dezagula, berria hobeto hasi eta indar askokin bueltatu gaitezela, aurrian dauzkagun errenko guztiei erantzuteko. Urte berri on denei.